Haben falakistek eta ez zeuen, baina karlistak eta nazionalistak, bai. Da sozialistak bai, da republikanuak eta denetik bere. Zeozetarako junteta ziren. Da pim-pam-pum beti honek. Beste leku baten, beste batzuk. Da badakizuz, karlistak eberen eure zentrua. Da nazionalistak bai. Nun eukien zentru karlistak? Euken, zauzua Kasajaren etxia. Bai, Kasajara, bai. Marquez de Kasajara. Bai. Haren etxien onduen, parien. Gero egon da, oin dau denda bat de, como es ese del sombrero? Pipas. Bai. Antxe hon zan, el copista. Hortxe egon zan karlisten zentrua. Gero, gerria pasau zanien, bota zen batzokitik, da, hortik txikitzik, zentro txikitzik joan ziren handira. Batzokira joan ziren. Batzokira. Osea, que batzokiz egon zan plazan bertan. Plazan, adana zan batzokizia. Aetxin bajua, dana zan batzokizia. Da, bertan bera itxitzia, sartu ziren karlistak handak, gero zan eurera. Eurera. Bai. Eta sozialistak eta eukia bien toki bat? Sozialistak euken, matxorri paradizia, haren parien, oin denda biero dauz. Baina handik onainok ez baina, erdirainok zan republikanuak. Bai, izquierda republicana. Izquierda republicana. Eta lehen esan duzu, komunistak ez ziren egongo. Osi, nik esaltura bat ipintxe bala pañelo gorrixea el día 1 de mayo. Da jarte zan parrapien, guztia pastaban entxe. Irubidara ero ikusiot. Ikustegi joan da. Egun guztia pastaban Silverio bekoan izena. Da entxe hote zan. Gero joan zan, gero ez da ditu nago zan. Galdu inu.